Bueno, bertso bat egin du norbaitek Auskuarentzat eta... Bueno, bertso bat egin du norbaitek Auskuarentzat eta programan daukazue, beraz, batzuk ja irakurriko aukiko zuen, etxatuko zuen, jaionek bertso botako, jaionek ez dauket, hasi gabe bertso botatzeko, beraz, irakurrikoen. 25 urte dira, hartu benuela plaza. Euskal kultura, helburu. Irauli nahi, anabasa. Bertso, antzerki eta festa. Bidea ez hain erreza. Auskuare ere, ara? Berotzen zaio armasa. Asko daukagun jotua. Ez pentsamenik jolasa. Barantzea landu ezik, gaien baita Barrabasa. Orain, San Bartolomeak, zuentzat gure solasa. Euskeraz, errespetuan, gozatu eta ondo pasa! Eta gora Palestina, ez du ekarri, bandera! Beti zaioren bat, itxoin. Euron, gozatxo bat. Bere izan duten bezala, uroren taldetik arioai ondoren, justu txupiagotan, eta ondoren, Palestinan gertatzen nahi ari da, genozidioari, agurek egin txiki bat egin nahi dugu. Beraz, nahi bat zuek ditu, eta hemen gogoran ikusten duzuen bezala, banderola bat prestatuta daukagu, bale? Venga, ondo pasa festan.
Bueno, a lo que se pueda.